nik ezagutu nuela Maria semearen bitartez, Markelen bitartez. Galiziara joan behar zuten, tratamendu egitera, ditu zigur, Markelen izebak, uste dut. Eta egin jaialdi bat hemen urteetan. Eta, zan bizkat laguntza jaialdi bat, elkartasun jaialdi bat, eta horrek eman zigun aukera ezagutzeko bai Markel bai Maria, eta orduan pausoka sortu gabe zegoen, nik uste dut. Orduan sortu zuten ama koraje, madre koraje bat da Maria. Eta Maria bezalako beste ama eta familia batzuk elkartu ziren. Behar bereziak dituzten aurra hauentzat behar dituzten zerbitzuak jasotzeko eta haien eskubideak bermatuak izateko. Eta hasiera hortan ere, Maria eta beste ama batzuk, Hernaniko familia bat tarteko. Hora emakumeak. Udaletxera, amak izan zian, egia esan, eta hurbilduzean udaletxea, pausokaren sorrerak komentatuz, eta espazio baten beharra planteatuz. Udaletxean lokal bat bagendun, lokal txiki batekin hasi ginean, hori egokitu eta gerora handitzen jundan lokal bat izan da, ez? Beraiek esan dute, 12 familietatik 70 pasadia eta lokal hori txiki geratu da. Eta orduan, herrien lagunak sortu genuen ere baloreetan oinarritutako proiektua sortu nahi genuen, osasuna, natura, zientzia, kultura eta elkartasuna, 5. bat, lehendabizikoa dana ere. Eta zerbait ikasi badugu elkarte hauekin, da eman baino jaso iten dezula haiekin ez. Deno daukagu jaiutzen garenetik eta joaten garen arte gaitasuna dauzkagu eta gabezia dauzkagu, denok dauzkagu. Eta denon artean eman eta hartuz, egiten dugu denona den herri bat, denona den jendarte bat. Queremos seguir dando a conocer a todas las familias que tienen niños y niñas con necesidades especiales nuestra asociación, Pausoka Elkartea. Pausoka Elkartea es un centro de rehabilitación multidisciplinar, el cual atiende todo tipo de niños y niñas con estas características. Aurreko urteko gure lehenengo pausoka egunaren ondoren oso lan bikaina egin genuen uste esan behar dugula, gure buruari, eta horregatik bigarren ekitaldia aurreko urteko gure lehenengo pausoka egunaren ondoren oso lan bikaina egin genuen uste esan behar dugula, gure buruari, eta horregatik bigarren ekitaldia egitea animatu gara, ez? Orduan, espero dugu bigarren ekitaldi honetan oraindik gure arrakasta handiagoa izatea. Egun honetan guk helburu desberdina dauzkagu. Alde batetik, gure umeak disfrutatzea, beste umeekin batera, gure familien egunerokotasuna gizarteratzea, sentsibilizazioa guretzat oso garrantzitsua da, eta gero azkenik ere, gure zentruak aurrera egiteko etekin ekonomikoa behar dugulako. Guretzat ere erronka garrantzitsua da, ez? Aurreko urteko ekitaldien ondoren, pausokak gizartean izan zuen erreperkusio hori, eragin hori oso garrantzitsua izan dela. Eta guretzat ere hori oso garrantzitsua da, ezta? Gure familiak bizi dugun egunerokotasun hori gizarteratzea. Hori da gure helburu garrantzitsuenetako bat. Osoko egitaragua izanen da urriaren 11an Urnietan eginen dena, baina beraiek esan bezala. Azkenean gero gure dantzaldi horretan edo eginen duguna da egunean zehar eta urte guztian zehar beraiei babesten egoten diren bai hezkuntza, kultura, egunean bertan parte hartzen arituko diren, bazkaria egiten egonen direnak, askorakoak, guzti horiek igoko ditugu holtzara, beraien elkartasun keinu hori biztaraziko dugu holtzatik, eskerrak emateko modu bat da, eta bide batez jai giroan, pixkat amaiera hori edo emateko egunari. Egun edo jai solidari horren aurrean, eskertzeko da zenbat herriko elkartek parte hartzen duten eta zenbatek agertzen duten bere solidaritate punturi, beraz, herri solidario baten nolabait ere parteide garela, eta hori zoriontzekoa da, hori eskertzekoa da, jendeak horrelako borondate ukitzea parte hartzeko. Herritarrak, urnietarrak ere, hilaren 11an ere protagonista izan dituzela eta pausok egunaren parte ere bihurtu. Pausokak egunerokotasun horretan egiten duen lanaren inguruan,
Andoaindik bintzat ere eta beste herrietan adieraz duten bezala, elkartasuna eta bat egiten dugula, bai helburuekin, bai egunerokotasun horrekin, eta baita ere azken batean jaia da pixka bat kaleratzeko ere erabat, normalizazio hori bultzatzeko ere bai umeen artean ibili behar dute, eta besterik ez, bai Andoaindikan animatu nahi ditugu baita andoaindarrak bertaratzea. Orduan, eskerrak eman nahi dizkiegu Porrotxa eta niri ez dizkiegu berriro eskerrik emango. Baina, bai erakundei, batez ere hemen dauden udaletxeei, eta aldundiei eta enpresei. Denetan, ez bakarrik pausoka eguna garatzeko, baita gure eguneroko ekintza garatzeko nahitaezkoa da erakunde publiko eta bere enpresa pribatu asko ematen diguten laguntza, bai? Guretzat ere oso importantea da. Zuen lana eta eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen lanagatik. Ze ez dugu, eta ez duzu zuentzat egiten bakarrik, denontzat egiten duzu eta artean guretzat ez. Eta nola ez, Ebape ikastolari. Bai, gaur aurten bere eraikinean edo bere etxean egingo dugu pausokaguna, eta guretzat ere hori uste garrantzitsua dela, ezta? Erakunde hezkuntza erakunde batean gure pausokaguna uste esan nahi berezi bat duela. Gure eguneak ere eskolara doazelako egun horretan. Animar a todo el mundo que os esperamos en nuestra fiesta, que va a ser una fiesta muy bonita y que, bueno, que queremos que participe todo.